Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu nola arrazionalizatzen diren zatikiak edo arrazionalizazio prozesua. Arrazionalizatzea zer esan nahi du? Zatiki batetik, izendatzailetik, erroketak kentzea, bai? Beti ikusten badugu zatiki batean erroketa bat izendatzailean beti kendu behar da. Bai? Kasu honetan, ikusten dugu adibide honetan, daukagu bi zati errotzailean 5 eta hemen berretzailean 2, bai? Hau da, nola ken dezakegu erroketa hau? Ikusten badugu 3 hau saiatu behar gara erroketa honetatik ateratzen. Nola aterako dugu? Hemen 2, 3 baldin baditugu, hau da 3 ber 2, hau da, 5 daude beste 3, bai? Orduan, beko eta goiko zatiak, bai? Biderkatu eta zatitu behar dugu erroketa berdinaz, bai? Kasu honetan jarriko dugu errotzaile berdina, erro 5, eta 2tik 5 dagoen kopurua. Kasu honetan, 2tik 5 edo 5 kenbi da 3, berretzaile hau da 3, bai? Beraz, behian eta goian jarriko dugu erro 5, 3 berriru. Zergatik? Ikusten dezuten ez orain, biderkatzen badugu biderkatzen baitugu 2 erroketa hauek, jarriko dugu errotzailea 5, batzen ditugu 2 eta 3 5, bai? Kasu honetan goian genuke 2 bider erroketa hau utzi berdina. Hemen ikusten dugu orain 3a atera dezakegula kanpora, hau da 5 zati 5, berretzailean 1 kanpora, bai? Eta horrela desagertu egingo da erroketa betikan, bai? Hau da, emaitza. Zatiki hau arrazionalizatu dugu modu honetan, bai? Hau da, izendatzailetik kendu dugu erroketa. Bigarren kasu honetan ikusten dezute daukagula 5 erro 2 zati erro 3. Hemen, errez ikus dezakegu, hau da, errokarratua, beraz, errokarratua daukagunean, hemen daukagu 2 errotzailean eta hemen berreketan daukagu 1, bai? Kasu hauek oso erreza dira, eta 2tik batera dago 1 bakarrik, orduan berdinaz biderkatu behar dugu behian, bai? Bai behian eta bai goian hemen, bai? Zatiki berdinaz, bai? Zatiki honetan. Orduan hemen erro 3 bider erro 3, da 3 zuzenean, eta goian ikusten dezute da 5 eta erro 2 bider erro 3, erro 6. Kasu honetan, kendu dugu erroketa betikan. Hau da, errokarratu batean, normal batean, beti biderkatu behar dugu berdinaz, bai? Eta gero gerta daiteke, beko aldean, zatiki batean beko aldean, 2 erroketa egotea gehitzen, bai, edo kentzen, binomio bat egotea, bai? Binomio horretan egotea erroketaren bat, bai? Nola kentzen dira 2 erroketa hauek? Biderkatu behar dugu konjokatuaz, behian eta goian. Zergatik konjokatuaz? Hau da formula bikaina, a gehi b bider a ken b da a ber 2 gehi b ber 2, bai? Orduan egingo duguna izango da, aplikatu. Hau, bider hau, erro 3 bider erro 3, da 3, eta erro 5 bider erro 5, da 5. Modu honetan, kendu ditugu erroketak, bai? Konjokatuaz biderkatu behar da, bai goian eta bai behian. Gogoratu konjokatua dela, hemen jartzen badu plus, jarri beharko dugu minus hemen. Hemen jarriko balu minus, kasu honetan ez dago, baina hemen izango litzateke plus eta plus, bale? Bueno, eta goian geratuko litzateke hemen 4 erro 3 ken erro 5, bai? Eta hemen bakarrik egin behar dugu eraiketa, 3 ken 5 da minus 2, eta hemen gehiago ezin dagin bakarrik simplifikatu 4 eta minus 2.
minus bi bider erro iruken erro bost, bale? Modu honetan, kendu zatik honetatik erroketak, bale? Bigarren kasuan ikusten dezute gauza bera, jarri dugu hemen iru gehi erro zazpi, nola kenduko dugu hori, konjokatua aplikatuz binomio bat delako, bai? Hau da, biderkatu behar dugu goian eta behian, bider konjokatu, oza da kontrako zeinuaz, minus iruken erro zazpi, eta hemen goian ere iruken erro zazpi. Bai? Goian eta behian beti berdina. Kasu honetan, iru bider iru da bederatzi, eta erro zazpi, bider erro zazpi da zazpi. Konturatu zaitezte hemen beti egon bar dela minus. Delakoa berbiken berbi, bale? Eta goian, bakarrik egin bar dugu biderketa hau, bai? Iru bider erro kubiko bi, eta erro kubiko bi bider erro zazpi, hemen, nahi eta nahi ez egin bar dugu MKT bi hauen artean, dela erro 6, 6 zati iru da bi, eta honen berretze da bat, beraz bi bider bat, bi, bai? Eta erro 6 zati bi, horatu hemen dagoela bi, iru, bider hemen berretze da bat, bider bat, orduan iru, Eta hemen ezin da gehiago simplifikatu iruako atera, orduan barrukoa biderkatzen duzue, eta listo. Bai? Geratzen da horrela. Orduan, zatiki honetatik kendu dugu erroketa, modu honetan. Bale? Bau da, arrazionalizazio prozesuari buruz jakin behar dezutena.